Ara hemen zuen aurrean, Imanol eta Amets. Ez dabiltza bata bestearengatik oso urruti. Gaur domino fitxeak ditugu hemen, begien biztan, zuek jakingo duzuen oski, domino fitxatan bakarra dagoela, punturik ez duena. Zuek goixein behar duzu, elkarrekin puntutan. Astiro, astiro. Beraz ekin beharko zerotik hasita, ateratzen dugun numero polita. Bajua zila zaigu gaur hemen gozita, neu ere etorri naiz pixka bat azita. Ez diot deus ulertu dominoarena, izango da domina ezin daitekena. Zu ibili altzara piezetan barrena, gu domina ezina oientzako pena. Askatasun gozean nahiago ibili, baina egin beharko da hortatik bigili. Numero hoien gaitzak ez gaitzala itzali, askoz nahiago dugu letrak erabili. Ta zein ziran bazuen umetan jolasak, ia denbora gehiagi ez altzaigu pasa. Zertan pasatzen zen dun orduan arratsa, algenduan moduan eta geure kasa. Tira goma espazan bagendun porkasa, bigarren itzorregin sortu zaikarkasa. Gaurko gazte jendea ikasten eskasa, tira gomaz tiratzen hortan da erraxa. Edukiko zenuten bainora botea, baina napunteria sarri arlotea. Zeri egin nahi izan zenion kolpea, egiten ez genuna geldik egotea. Zerbaiten zaila behar sasoi genuan da, ta gero iritsi da beste batzun txanda. Gure gaztearoa olaxe joan da, ulertzen aldi da zu Nintendo esan da. Horixe izan du da gure tiragoma, honekin mintzatzea jaunak ez da broma. Pentsa izan naizela Nintendo ni ona, errespetatu zazu pixka bat aitona. Neretzat gehiegi da izketa berria, badakizu aldatzen doala herria. Jakintza kontu hortan beti naiz urria, hartuko zenioke zeugeren neurria. Geure jolasako ladijoaz aldatzen, eta aldatzerikan ez dute pentsatzen. Hasi beharko dugu guk piezak banatzen, beti txorakerian ez dira nekatzen. Bukatuko aldegu puntoan jarduna,
Ezingo da pasatu kantari eguna. Ta hemendikan aurrera aldunak alduna. Abai hortan beti izan naiz ni txapelduna.